Konplejuz bete eben, andra gizon asko, andra gizon asko. Gure berbak erea, Baldarra zabako, Zuete bazterretik papeletarako, bidea egin gendun euskararentzako. Ugan altxo handi bat, Daroa gulako. Ugan altxora handi bat, Daroa gulako. Sustraien harimatik, horrien berdera, erakundetatik eta gizartera. Biharko egun sentia, jada hementxe da, gondu bidea eginaz, jateko aurrera.